Nola kendu mukiak modu egokian. Negua, gripeen eta marranten garaia da. Sasoi honetan, neumoniak, bronkitisak eta areago goi arnasbideetako patologia kronikoak sorraraz ditzaketen infekzioek egiten digute eraso. Maiz, infekzio hauek mukiak modu egokian kentzen ez jakiteagatik pairatzen ditugu. Hau da, gaizki zintz egiteagatik. Eta hori ez da broma. Izan ere, mukia gorputzetik ez kanporatzea, desatsegina izateaz gain, arriskutsua ere izan daiteke. Errinitisa, otitisa, faringitisa, sinusitisa eta beste zenbait gaixotasun eragin ditzake eta. Hain justu horregatik guztiagatik dio arnasbideen fisioterapiak mukiak ongi kentzen ikasi behar dugula. Lehenik eta behin, bi sudurzuloak ez ditugu batera hustu behar. Lehendabizi bat estali eta gero bestea. Futbol jokalariek egiten duten bezala ere egin dezakegu zintz, baina beti ere tentuz, ezusteko desatseginik ez edukitze aldera. Mukiak kentzeko hirugarren bide bat ere badugu, politikoki are ez zuzenagoa. Irenstea. Besterik esan oiden arren, mukiak jatea ez da kaltegarria, eta mukiak ez kanporatzea baino askoz osasungarriagoa da. Beraz, badakigu mukiak nola kendu modu egokian. Ikas dezagun orain, sudurraren higienea nola egin, sudurra nola garbitu. Ez da zaila, eta gomendagarria da egunero sudur garbiketa bat egiteko ohitura hartzea. Sudurra garbitzeko, edalontzi batean ura eta gatz koilarakada bat nahastuko ditugu. Jarraian, urgazitu hori xiringa batekin hartu eta presioz sartuko dugu sudurzulo batetik, beste sudurzulotik atera arte, jakina, burua alde horretara makurtuz. Lehendabizi alde batetik eginen dugu, eta gero bestetik. Beste sekreturik ez du, erraza da, etxean arazorik gabe egiteko modukoa, eta infekzioak saihesten lagunduko digu botikarik hartu gabe.